Gure baserrian, Bai. Izturiak eta elkartzen zen jende asko ingurun. Bai. Eta beti bukatzen ginen amaten sukaldatzen, Jende askontzako. bai. Bai, Eta nik amari erraten nion ama. Jatetxoan montatuko dugu. Egun batet. Eta hola izan zan. izan zen. Eta nolatan izan zan? Zuk ja prestatzen zinuten jendiantzako? O zuk ja beste jatetxen batutan lanen zeunden da hortaz nahi zenun bizi? O nola emantzen un urrat hori? Hospitalin lanen nahi nizen auxiliar bezala, osea, Iruñan, enfermeritza ikasten nahi nizen utzi nuen, Bai. eta auxiliar bezala lanen egon nizen 9 urtez, baina azken feinean ere zaintza da, zaintza bai ospitalin, eta beste aldean ere Beti bezerokin egon, da beti jendia zaintzen egon, da txukuntzen, pixka bat, Ez gaixuak, baina bai jendia, ezta? bai, eta nik ikusten nun amak nola goxatzen zuen maia, jendia gustura egon dadin, eta orduan, bueno, hasi ginen duela 27 arte, 27 urte ja, eta aurkitu nun sozio bat oso ona, edorta, Bai. eta ara nun ala bagoaz. Edorta, menu zer zan laguna, beste sukaldari ba, bikote, ozein izan zan sozio hori. Bikotea. Zure bikotea. Eizun, etzekan denboik ezetzik esateko, ez da? Bai, bai. Ba horrela izan zen, bai. Ze ona. Eta orduan, elkarrekin hasi zinaten, jatetxeriki, orduan amare bai bertan zion, amare bai hasi baina zan. handiken 3 hilabetetara joan egin zen. Vale. Eta horre ibili ginen ustekotan, baina aran ginen, benga bat, tira, eta lehenbizik urteak neko gogorrak zeren Ituren herri txiki bat da, eta hor jatetxe bat horrela, parrillan, bueno, arran izut, arrainak ere etzinen asko ezagutzen. Zu hasieratik hasi zinain bai arraiakin ja parrillan ta dana? Ni hasi nizen merluza eta rape. Eta azken finean karta bat jendia laguntzen dizu osatzen. Bai. Jendeak eramatizu zure lekura eta jendia zen nahi duen, da jendia eskatzeuna. Entzumena eta egon behar duzu adi, jendiak Zer nahi duen, ez da? Eta horrela joan ginen sartzen gerota arrain gehiago, eta gaur egun badago denetarik lubina, besugua, roda baino. Zein da etxeko erregina? Zein da etxeko izarra arraietan, parrillan? Asko gustukoa dut merluza. Lehatza, niretzat, bai. Baina, bueno, posta egiten da, erraten diot jendiari, venga, jan merluza. Eta, jaten dute etxean asko, minaz dela berdina. Ez da berdina. Parrillan ekogotear bat, bustana ondo erreta, baina gehiena ateratzen dena. Eta ia dana parrillan ateratzen dezu lehatzare bai? Hore bai ateratzen zu reboxa eta saltxa berdian edo hola? Dena parrillan. Dena parrillan.